Juantxu, frioleri fosfa, zizoleri zamene, ainolari, trainolari, Juantxu trebol. Eta bagatoz, gure lehiaketiegaz, asteroko lehiaketa ikaragarri eta entzungarri honegaz. Lai Singer gure lehiaketi, Eta aurretik entzun dugusenak Zopilote Txirriauz eta Kopa bat abesti izen da. Martxan ipini gaitu, erritmoso, jantzari, eta gero Kristinan gure himnuegaz, ja, hau, borobiltzen doie. Eta badakizue, Lai Singer, astero, hemen aurpegi ezagun bat, guk kantu nipinken dugu, berak elegituteko kantu bat, eta erronka sinizeten da, zuek asmatzi, zein dan, abesti hori, kantetan da bien, aurpegi ezagun hori. Eta astion, guk gure erronka luzetu dugu, gure sare sozialetan, gure pasan saioen eta inguru guztietan, eta entzun dago barri da. Ipijupurrepetapa, eperipiapadapa, kopo frapadipiapa, sepeidipichupunapa, eperdipikopoapa, sapantapa mapañapa, mependepe bapaldepe, sapanfapaustopodapa, epekipia pambipi, gopoyupuripiapa, tapakapa pipitapal, ipijupurrepetapa, sapan mapar kopodapa, ipipaparreperapa, tapa epegopoapan, oporoposkepetapa. Hau izen da! Aste honetan, pasan astien luzetu duen erronka, eta asmatu biharra egin duzun erronka. Eta audio bidez eukin dugu preparatu esanez nordan pertsen izkuturi, baina ustot audio hori bitxe alperriko dela, ez? Alperri da. Bertan deko gure artien, pasan asteko protagonisti, Nor zarazu? Ni justo Alberdi Artetxe. Bitu. Gure entzule fin, eta aparte Lai Singer, aste honetan. Laguntzaile txikitxo bat. Laguntzaile txikitxo, hori da. Eta jak entzuliek, horre entzun da zuren zure kantu hori, pixkate hori, hauntze erderi hori, traduzitzerik badau, jenti gulertu egin, pixkat ze nundi nolako hori. Erreza da, hori da, zuge esaten duzunien, silaba bakotxeko, P bat sartu biozu, P, baina aurreko silaba horretan dauen bokala gehitute. Dios. Vale. Gabon esateko, ga, pa, da bon, bo, pon. Silabak baleko bokalen atzien badau, beste bokal bat edo konsonante bat, hori ez da esaten beragaz, silaba horregaz, atzekuaz baino. Atzeku eri lotzen jako. Gabon, gapa, bopon. Osa, ni zingo nintzen, apasipi eper. Apasipi eper, apasipi eper. Ez, zuzara, apai mapar. Ez. Apai mapar Berlinen dau, bizet torko da. Apasipi eper. Apan de per. Apan de per. Adibidez zelan izango zan, maitane? Mapai tapanepe. Mapai tapanepe. Jupustopo. Dani jupustopo. Oporipi. Epe de pertopo. Jo. Ipi, kepesipi, doposupu epe. Ikesi dagule. Hori da. Oporipi da papa. Pe bat gehiago. Apasipi eper, zugarrapontzezu, Ostras, bukle txarrin sartu dago, Bukle txarrin. Jo, berra kantu, eta ganera usto kofraiz janak egitu zuzela horrez, da? Bai, kofraiz janak, lehenengue, izorreta herria da.
bigarrenien esaten dut, kofradiak 6 dituna. 6. Gero esaten dut, erdikoa Santa Maña. Gero, mendebalde San Fausto da. Ekian 2, Goiuria eta Kapital Izurreta. San Marko da iparraldera eta egoan Orosketa. Bitu. Repaso geografikoa. Lehenengotik azkeneaino. Hoxe. Segure seiko kofradizak, Izurretako kofradizia, hori, Habaneran kantaute. Baina, ez da urrimetan, nik egin dut Xabier Leteke jabe moduen. 8 rima ez du azeiten, bardinek. Baina... Bueno, baina dotore geratu da, eta hori da. Eta ganera entzuliek asmatu dabe. Entzuliek batzuk asmeu indabe. Asmatu dabe, horre gure pototxuen badauz horre papeletak. Asmeu da binari zorionak. Merezi da bera. Da besti ere kursilora apunte daitezela. Hori da. Eta bueno, sosketari ekimeko zegu, eta horretako ia kapasena zen nik martxan ipeni, eta hoxe grabetan, sare sozialetan ikusi ekin hemen ez daula tramparik. Hoxe, hemen ez daula tramparik, ez bez. Eta grabetan dau, hemen ikusten da, bitu gara ardo botella pilu, gure hasi error dau, bitu justo bera hemen da gure artien. Da justo bera izango da, geure urko esku inusentia. Zeuk emongo zu, zeure zarez de. Gaurko honetan, justo neskuetan dau, boleto dobli, sosketa nagusireko boleto dobli, irakurri zu. Eta eskuendeko, Ian Orban, tamborren hostien. Gero papelera berakutzi, trampaik ez dut ikusi egin. Horre pingen dago erakutzi kamarala. Ia, buelta monda. Alasne, Sarrigoitia. Opa, Alasne! Opa, Alasne! Gurure doiako. Garaiku izango da, Bai, garai jarra, Alasne Sarrigoitia. Ez dakigu momentu oinbe hor bizi da, baina bueno, lehenbitze bai. Ez dakigu. Eta, deitxu miko da. Deitxu miko? Pinixu, telefonue. Alasnek irabazi dau. Nunda telefonue? Jurko, papeleta bikoitza, ez? Zure telefonotik? Bai, da telefonue. Ez dago zure telefonue? Bere telefonue. Nunda birratiko telefonue? Erratiko telefonue nongo. Hemen gabiz, arazoak, zamames, Arazoak, dana telefonue eta bidana topau ezin. Venga, ontxe, badabil toto, gure medio guztiak martxan ipintzen, gure musika celebrita guzti. Bestela niziliun niek pizkate gogorrak egiten dieta. Ez dian gogorrak egiten, eta ja martxan, no? Deika da. Ez, hortik ez tozu deituko. Ja. Lamar, vale. Joder. Telefonu hartu. Errander ipinixu hor, telefonue. Bai, hemen bakizu, arazue ninaz gidari eta nik soluzionak. Hombre, karo, ez ba. Zerdan asuntua, Gana tekniku iken bideo bala. Batek lorak nobere burui botati, nek bota bier, beste inok ez da botaten da, Zerdan, no se peñi botu dutxoguz, Bai, niri eburueri? Zuri eburueri. Niri eburueri. Zupuru puepe. Bueno, emo volumena deizeri, deike da bileta. Apande ber. Oye, deike, zuzenien. Haber hartzen dozkun. Abadetxeko, abadien ofizinatik. Zango da, ander duina ditia deike da, ze? Bai. Aldaz nezara? Bai. Arratzaldeon eta zorizonak. Zer da nata? Bai. Laitiarri ratiti ditu. Zuzen izaz, gugaz batera. Vale, eta zer da, barri hona emoteko edo... Ba, azte honetan asmatu zu, justo Alberdi izen da gure pertsonei eskutu, eta, bueno, datorren hile honetako, beto esan da, sari nagusireko, dekozu boleto bikoitza, hori irabazi duzu gorko honetan. Oso ondo, eskerrik asko. Ez da asko, eskerrik asko zuri, astero parte hartziarren, jarretu, eta ia katazkako sari berezi hori irabazteko aukeri dekozun. Oso ondo, eskerrik asko. Zeuri, onde bili! Agur, agur! Pabillu. Jo, hartuzko. Eta esan biko dabe bai, katazkan inguruen, sozer, ez da? Bai. Saritxe mondozku. Bai, saritxe mondozku. Saritxe zehazti ardau. Bai, zetik, gainera... Zehaztuko dabe. Hori da, zetik, gainera barri honak dekoguz katazkan inguruen. Bai, ez dakit bizar, ze paso bian bizar? Ba, bizar antza, zazpiretan. Zazpiretan?
arratsaldeko 7:00 inaugurazio izango da Katazka Tabernakoe. Gure pastelera itxaratxerak zabalduniko negozio ederra. Fijo, jateko eta jateko ondo emongo da bela. Gurein sendo eta gozo, hori ez dut inun zalantzan jartzen, ze hona ekarri dauzen gauza guztiek egon die. Ez da gutxi ez bezin. Ez mamina porri pesta geratu, Osa, gauzak esan bidie moduen, así que bizar zazpiretan animo zaitezi, horrengo da Katazkako inaugurazioa, eta eurek emongo dabe hile honetako sari, Baina, guk, lehiaketan, sari hori irabazteko, beste erronka bat luzetu biko, ez da, justo? Bai. Eta erronka luzetu gorduko, gogoratuko, lan parte hartu bidan, edo zer? Ondo iruditzen ez, Bai. Ba horteko zu ez, gure sare sozialak, bai Twitter, Instagram, Facebook, bai horretan edonoz itzen jaldo zuela. Horrez gain horteko gure telefono zenbakiz, 654-03-794, barri dozango, 654-03-794, eta WhatsApp espartu hartu bidezu, bai audioz, zein idatzi dizu. Guk beti audizioen nahi jau izitzen dugu. Eskartu jendu. Beti eskartzen dugu, bai. Eta bueno, parte hartzia zen gero sorion agurren bat, edo eskaritzen bat, edo aprobetxa gure bozu audizio horretan bialtzeko, tak, hor dago, horretako dago. Asko eskartuko. Aurreko batzutan besan du, ilusioa egiten duzkule, geure entzulien agotza entzuti. Bai, agotza entzuti, eta guren eskarizek bete alizetie guretzako, la ostra, gu laixier, llegara laixierratia osue da, baina dano gara laixierratia, eta dano parte hartu bidu, justo? Eta lantxek? Holanda. Zeu, peinoz parte hartu zu audizioz? Bai. Bida moduen, no? Laixen bide, gure esaldiek eta danak esatu biduz, azkenien gure abotzak ez dut, asko karpetxepe, bai, kartuko gizeten gara, baina, bueno, ezagutzen eskaitu zuenak, gupe zuek entzuen abotza ezagutzi gure gu, eta hemen konpartidu. Asi, bueno, animau parte hartu, eta ia Katazkako sari bikaino irabazteko aukeri deko zuen, baina horretako, astenetako erronka tekniko. Zenbat alditan esan ote diot neure buruari egon adi geldior. Zenbat alditan esan ote diot neure buruari utzi izan gitarra hor. Baina ezin eutxi luzaroan beti agertzen zara zaroan ta gero diozu ez zarela sentitzen errudun azken aldiagatik. Jesus, Maria eta Jose, zelako audizio entzuteko aukera eukin dugun. Asi, ez pasta jatzu? Zebez. Susto arpecha zoiz izabekire. Ez geratu naz, enamorauti ez da? Asko guztu ez jeta. Zelako dulce gantauzkun. Igerriot, olako berotasun baterik igerriot. Bai, ez da? Bai. Oso gustora sartu belarriek. Hau abeslari zeizen bidea, derrigor. Bai, igerri zendeko eta, bueno, pista batzuk botako guz. Pista batzuk, usto danok deskonzentra zaito gure audio ipinitxe. Esan genuen, pista botan aurreko saio baten, guk gertukoaz gain, pixkat gure laixingarra zabaltzen goizela, Euskal Herri mailan zabaltzen goizela, eta ezagunek, Euskal Herri mailan ezagunek garriko guzela, ez? Eta inungo zalantza barik, artista hau, abeslari da, igerten da, Izarun kantu ederra oso ondo kanta dauela, eta Izaruk beste indauela, eta abeslari da, gaur egun aktibo dan abeslari bat. Bai. Eta bere kontzertuetan eta bere emanaldizetan garro hori presente egoten da. Bai, garra. Bai, garro hori, Garrote. Brasie eta garro hori, Bai. Pista hona da hori. Izi, esalike izarro dala. Antza badeki, da gozotasunien eta ondo sentimentu askantatu egon da bera. Pista batzuk mundu guz, eta oin pista honek entzunde, por si acaso, venga, barrido ipiniko gu, entzun zu ia barrido, ia urbiltzen zaien orda. Zenbat alditan esan ote diot neure buruari egon adi geldior. Zenbat alditan esan ote diot
neure buruari utzi izan gitarra hor, baina ezin eutxi luzaroan beti agertzen, zara zaroan ta gero diozu ez zarela sentitzen errudun azken aldiagatik. Zelako abozgo zue, zelako afinazioe, zelako artista garaue ekarri ongaurko honetan gurera. Jo. Laixinger, zabaltzen goiez, gure gertutik, justo? Zabaltzen goiez, bai. Euskal Herri Jentziar. Barri duzango guez, ez da inungo zanantzarik hau abeslari jedala. Euskal Herri mailan oso ezagundan abeslari bat. Bai. Eta esan dugu ez, euren aktuazioetan, euren emanaldizetan, garrori, txinpartori, bizi-bizi zen dauela. Ba, bai. Ez dakit, gehiago esatik merezi dagoen. Nik uste dut, ez? Nik uste nahiko garbi gelditu dela nordan. Bai. Ez? Bueno, a ver... Nik baietz esango nuke. Nik entzuna benien, pista hori banek izan da. Horzan. Baina, bueno, pista horrek emon daguz, eta... Da? Eta hau izena, azte honetako Laixinger. Espero zuek... Vale, espero zuek gure artien jakin dizuen entzule hemen gure artien aur gabiz barne argudio eta barne eztabaida baten eta bueno, ondori zuek keinuke soluzionago. Listo. Eta hau izena, aste honetako Laixinger, hau izena aste honetako Laixi hartzen magazine, zelan ikusi oso justo? Nik oso ondo, da posik egunaz, eskerrik asko, konbitegatik. Ez da asko, beti zauzien bitete, zuek galako entzuliek. Benetan merezidu izen da. Guretzako honore bada zuen meneukitia, Da niretzat zuek asegotia. Betxo. Hiru urte ero gaztio nue, etxerantza. Betxo, zelako posik. Zelako posik gu behor duen. Hori lortu baugu ez dakitxi, eta jakit ganera emetik aurrera, oin arte moduen ostiralero hor, tak, zuzenien gu entzuteko zaino zaiela. Eta hor, gaur beste aldien, gu entzuten egon zain guzti hori eskerrik asko, YouTube, zein Laixiar, WordPress, zein edo zein formatutik gu entzuten gaitu zuen guzti hori eskerrik asko, benetan zuek egin gaitu zelako gu handi, eta beste bat arte, datorren hastien, 8 puntu-puntuen, amen egon gara.